Ozeanarioan lau marraso mota ditugu. Bat zezen marrasoa, bigarrenak momarrak, hirugarrenak katuarrainak eta toiak. Haue guztiak, normalean, beraien ahoan, 3, 4 edo 5 hilara hortz izaten dituzte. Lehengo hilarako hortzak erortzen baldin bazaizkie, bigarren hilara beti ere aurreratu egingo litzake. Beraz, zer esan nahi du, bizitza guztiaren zehar, marrasoek hortzak izango dituztela. Badakizute beraien gorputza baita ere gezi baten bezalakoa dela, askoz ere azkarrago egin dezaketelako horrela igeri. Eta gainera, beraien barruko gorputza ez da ezurrez egina, baizik eta kartilagoz egina, raiak bezala. Marrasoek 3 ugalketa mota dituzte, bibiparoa, obobibiparoa eta obiparoa. Kasu honetan, gure marrazoek bibiparoa eta obiparoa dituzte, baina kuriosoena obiparoa da. Hau da, momarrak eta katuarrainak normalean 2 arrautza jartzen dituzte, baina hasiera batetik kanpoan jarri behar dituzte, amak ez ditu bere sabailean mantentzen. Eta arrautzatxo honek beti landaretan jartzen dituzte, korronteak ez eramateko eta baita ere kamuflatuta edo eskutatuta egoteko. Bertan, 6 eta 9 hilabete pasatzen dute elikagaia bukatu arte, eta gero txitoak bezala bakarrik arrautza apurtu eta atera egiten dira.